Euskal Herriko pala txapelketa. Oraintxe bertan hasi da, gogoratu ezustekoan direla finalean Unda eta Zizkar. Bi bizkaitar, Miguel Angel Unda Armintzakoa da, Luis Zizkar Bakiokoa. Hortxe dituzue Armintzakoaren datuak, 26 urte, metro bat eta 80 zentimetro luze, 75 kilo inguruan dabilen. Eta Luis Zizkar berriz 30 urteko Bakiokoa da. Biak aurrelariak, metro bat eta 85 zentimetro, 80 kilo inguruan. Eta doai ondo bereziak dituztenak biak ere. Zizkar bigarrena sakatzailea da, sakearekin oso ondo moldatzen dena, eta gero kolpea handia duena. Eta Unda berriz, ezkerrez hobeto moldatzen da, peloteoan askoz ere seguruagoa da. Agian horixe falta zaio, sakearekin kolpe hori, baina pilotari handia da. Eta esan daiteke gaurkoan, espero ez genuen finala atera dela, baina oso itxura honeko finala. Javier Arcarazo, arratsaldeon. Arratsaldeon danoi bai. Nik uste txapelketa hasi zenean, guk zuek eta denok aipatu genuela, Rekalde, Gaubeka, Lujan, izen horiek ziren nolabait gehien aipatu genituenak, hauek ere tartean ziren, baina askorentzat izan da ezusteko bi haue finalen izatea. Bai, karta guztiek horrek, izen diez, zuk esan duzunak, bai Lujan, bai Rekalde, eta askok pentsan ginune, kalin gehatu zen Gaubeka. Berak erakutzizkun joko oso ikusgarriz jamen, eta behitu zelan dizan geuzak, Zizkarre berak eliminutzen, eta gero, bestiek Rekalde kendu hauen, zerak, hemen Undak, eta erakutzizku, joko oso borobil indabila txapelketan, eta horrek iduzela finali neurek. Txapelketa bikaina egin dute biek, baina gogoratu, azken ligaskan, 4 pilotari sartu zirela. Gaurko biak, Lujan eta Rekalde. Lujan eta Iriondo. Rekalde kalean gelditu zen. Eta izan dira hoberenak. Bien arteko norgeagokan. Miguel Angel Unda izan zen irabazle, 35 eta 24. Baina, partidu hartan dena erabakita zegoen. Zizkarrentzat, garaipena erraz lortu zuen Undak, eta horra 1980 ona txapelketak eman dituen txapeldunak eta txapeldun ordeak. Turza eta Undiak irabazi zion ipinari 80an, 81an Arribilaga Juan Paulori, eta handik aurrera 7 urtez jarraian, edo 7 urtetan hobeto izan da, Izausti izan da garaile. Eta Juan Paulok 6 final jogatu ditu, eta 6 final galdu. Batzuk esango dute hazi sorte txarra, baina 6 finaletan izateak badu bere meritua. Eta gaur partidu 35 da, eta Bilboko Deportibon giro bikaina dago. Batetik hemen bekaldeko sarrera guztiak, edo guztiak saldu dituzte, oso itxura polita du pilotalekuak. Eta gainera giro berezia izaten da final honetan, Gabon inguruko final honetan, eta gaur ere alakotxea dago, kanpoan Unbel eta Desatsegin, baina hemen barruan Goxo, txapeldunaren izena ezagutzeko gogoz, eta batipat, partidu eder bat ikusteko gogoz. Nik esango nuke, ontxe momentuz barrez, bi pelotarizek, bai Unda eta bai Zizkarbe, momentuz joko edarraz deuz. Oin, zer midaba, bakotxan nik ez dut beren golpiaz, beren armiaz partidu jogatu bideu, Zizkarre jogatuko Usaki azalba da, baina nik uste dut ontxe momentuz eurrien kontra ezo txarraeko da. Zenbazan beste pelotari bat iguel, eskarraz ez dana sartzen, ondo, baina
gaueka unda da ba pelotari bat, oso pelotari ona, eskerraz indertu sartzen dana, eskerreko horman, eta hortik kendukutzon nik ustot beren eukeratasun asko Fiskarri. Undak ez du urte borobil ere izan, urtarriletik udara partera arte ez zuen kontoian mailariko berena eman. Gero ordea jarri eginda udaratik honea, eta orain oso momentu honean dago, eta hori antzeman egiten da, bere pilota gara bakoitzean antzeman egiten da. Fiskar berriz urte guztian berdintxua goibili da, eta bere arma nagusia esan bezala sakea da. Bai, da pelotari bat barrez oso posi duena Fiskar, berapean askotan esan du, berak ez duela izen olako final batera ailegetie, baina partidu jokatu inbidiez, eta hor zeuzen nien eroser pasolitik, eta pelotari bere momentu geukiten deuz, eta aprobetxen bidiez. 3-2. Luze atera du Undak, Miguel Angel Undak, ez dakit pilotak ez ote duen botea zazpiko horreko arrastoren genien egin. Eta diru ez duten zuten, baina nik uste dute pari xamarren ote dagoen, gorri joerarekin bai. Gorri hongo da burtsua. Oso politia bigarren sakea. Fiskar saketik ematera joango da, indartsu. Unda pilota jartzera. Eta hor bai edarki jarri duela. Ez du Fiskarrek Undak duen ezkerra. Hor egin nahiko dio min Alba da behintzat arbitzakoak. Bai, oin lehengok tantuetan aguentu enbitzu apurtxo bat Fiskarrek, oin jutu mezako ez da erresa partidu horreak arte. Zilordea Fiskarrek eraman, pilota aurre xamarre gelditu zaio, bote lasterrean jo beharrean aide jo nahi izan du, baina ez da heldu, eta poste eta bi. Hortxe duzu Fiskar bakiokoa. Kolpe handia du pilotari honek. Pilota ona harrapatzen duenean, binaka ere mina handia egiten duena da. Baina buruzburuko partiduak oso zailak dira. Begira, ze kolpe duen. Hori ezin da, eruen ja. Eta arriskurik handiena hor du Undak sakearekin asmatzen ez badu, Fiskarrek finala irabaz dezake. Bai. Da, behitu zelan izan gauzak, honion pasan aztin egintzen berbetan, berak Fiskarrek esatuzten, hemen jokatu dizan banabanako partiduek, danak irazi hitzoz, Fiskarre berak Undari. Baina, ez da ezen, partiduek arepai, baina are jafunda daz, hone ja beste partidu bat zuri. Eta finala da. Eta seguruenik behaien bizitzan jokatuko duten partidurik garrantzitsuena, edo gutxienez orain arte jokatu duten garrantzitsuena. 6-3. Zaketi falta. Eta oso urruti gelditu da lau kuadroko arrastotik. Gainontzean itxuraz behintzat duten lasaia dira. Bai. Gerotxo ikusiko, partidu zelan duen. Nik usto barrezia, Europe Indiesela partidua jogatu dabe, eta badakizi... Elkarren berri ondo da gideago. Bai. Zabat aldiz jokatu dute binaka elkarren berri. Elkarren aurka. Askotan. Unda, eskerrez. Eskerrez eman egiten dio pilotari Undak. Claro, darra de con eskerra, Eskerra ikaragarria dago. Inok ez duena ikusi izango luke, da hau pelotari jo eskartiz da. Bai. Dena den pilotari asko da, berez eskuinez idazten duena, edo berez eskuina dena, bai. Baina esker oso politia duena pilotarako, eta urrutira joan gabe,
lehen berotzarik eta egiten ikusi dugu Pablo Fusto. Bai, Argentinu, Argentinarra eta ark ere, bai, idatzi eskuinez egingo luke. Eta Zardeskari ere hala eusten dio, baina eskerra ikaragarria du. Eta ura ikusten ari nintzela goratu naiz Sánchez, Zarauztarrarekin ere. Abe igual. Ark ere, bai, eskuinea, baina eskerrez golpe ikaragarri politezu. Edo du. Fiskarrek aukerakoa du errebotean jartzeko. Errebotean ez du jarri, baina baztertu bai. Eta biak dira txarrak Arerioaren zat. 4:07. Bizka zabaldu egintzaio pilota, hankak ordantzan izan ditu. Bai, eta pelotiana hor ikusiko, alrebez doie. Bai. Beste hanki ukin bidu horrien joteko pelotia. Ondo ibinitia. Dena den hor pilotak efektuagatik edo ibilbide berezi xamarra egin du eta nahiko lan izan du Luis Fiskarrek eramatearekin. Gaur protagonista izan daiteken bestea Zaskitxoa. Pilota fuerte atera eskero Fiskarrek zakez mina handia egin dezake. Txapelketan orokorrean izan diren pilotak ikuste oso pilota politak izan direla. Ez dugu ikusi pilota ez motelegirik, ez ikaragarri bizirik. Baina bagoitza bere arma ditu eta Zaskitxoan horregaitik ari zen Fiskar begira. Bai, eta horrek indabez, Mordosko indabez pelotak hartzeko. Nik uste dute topoko abizela eurintzako modoko pelotak ez da, eta ber. Gero peloti beste duen bier, nobera peasartu duen bide hor. Hori bai. 7 eta 4. Fiskarre zakea, 4 eta 7, goeto zatu. Atera du Fiskarrek. Eta eramaterik ez undak. Eta dirua gorri xamarren zuten da Bilboko Deportibon, baina kontuz urdinaz. Kontuz. Sakea buruz burukotan badaki guztar den eta. Bost eta 7. Hor da berriro ere. Luis Fiskar, zaidu Miguel Lunda. Konzentrazioa topatu nahi dikor. Bote egin eta bote egin pilotari. Atera du erdira ordea. Fiskarrek eraman. Undak zazpikon eta erretik pilota jarri. Harto, hor topo unida pelotia horrien. Eta hor eman. Hortik handia emango dio. Eta jarri. Aztertu bai ordea. Ordeko, a ber. Noreño. Ezin gozatu ordea. Eta azkenean tanto agorri. Izan du baukera. Baina Bai. jartzak uste egiten zaio pixkat. Zizkarri. Hoxedeko, ordeko problema handize. Ez daki ikesi bideoa apurtxo bat kantxan ibiltzen. Hori peloti hori hareinu bizan eurrien topau. Bai. Baina gero zalantzatxoa izan du. Eta bota lasterrea pilota txapapera joan zaio. 8 eta 5. Eta dirua ia doblean dago Undaren alde. Egira zintxura duen Bilboko Deportiboak. Undaren zakea. Atera du. Putzera sartu zaio Fiskarri. Frontizen jarrerita erkoa izan du. Horre, atxokon bida hor. Topo pelotia. Hortxe daukau aukerakoa, berriz ere galanta emateko. Horrengo gozatu du.
unda gora. Baina edertorun da, Bai, bihotzean jota, palaren bihotzean jota, baina horregazo, 12 kuadrotik mirariak zailiak dira. Horre asko botaten beda, urdinek tanto morrozke ingo duz, berape. Ondo jarri da, unda, jo, baino lehen hiru kuadro atzera egin du eta egon behar zuen lekuan zegoen, baina hala ere zaila da. Pilotak adar horri eustea, kontutan hartu 130 gramoko pilota dela, palaberak kilo bat inguru pisatzen duela, estua dela, eta 12. kuadrotik frontiza, ondia izanagatik ere, nahiko txiki ikusten dela. Bai, eta gero, esposuan bihotz joten, ez da erresa eta ten gero, peloti aurrera. Nik uste dut palaz ezer ez dela erraza. Ez. Utse egitea bakarrik da erraza. 6-8. Finala 35-era. 7 urtez jarraian txapeldun izan eta gero Oskarri Zausti. Ohore handia da, haren urrengoa izatea. Eta datu bezala esan diezazu edan. Bi bizkaitarren arteko lehen da biziko finala dela hau. Naiz eta palak hainbesteko indarra duen Bizkaia inguru honetan. Eta garaipena lortzen duenak buruz-buruko txapelketa honetan lehen da biziko bizkaitarra izango da. Eta hori ere ohore handia da. Zaketik, falta. Eta dagoeneko bi badara matza eta bere armarik nagusiena hori izanik askoz ere finago aritu beharra dauka. Horretan, 35 iritsi nahi baldin badu. Gainera, ez justu-justuan, Ez. Ni nahi dut zarriken, Beitzete pasako, erreze da juen, handeurrin gatu bine. Bai, baina gaxikotakoan ez da heltzen. Lauko arrastora ere. Bederatzi eta 6. Suabe etako dugunek. Pelota jarri egiten du. Undak, palak ines egin dio, eramatea nahikoa du. Eraman du. Eta nik uste urduritasun puntu hori badutela. Bai batak nola besteak. Ez da normala Zizkarrek. Zazpizake egiterako bi falta egitea. Ez da normala undari palak eskutik ies egitea. Gainera palak gehiago igezten du pilota orendikoz dagoenean. Gaxikotako kolpearen ondorio izaten da. Eta markagailua 7-9. Eta partidua finala erabat bere onera sartu gabe dago oraindik. Asko da jokoan. Eta asko da handia bi pilotari hauek duten ilusioa ere. Luis Zizkar. Rombote egin, indartu batera. Unda, hortik ere, garantaman dieza joke. Eskura ordea. Edarto. Gora. Ezer genuen aukera, Unda bai Lujanen aurka, bai Iriondoren aurka ikusteko. Eta orduan ikaragarria jo zituen. Behin eta berriz jartzen zuen pilota. Behin eta berriz jarri zuen pilota errebotean. Baina gaur, momentuz, ez da hainbeste gozatzen ari. Zortzi eta 9. Zizkar berriro ere. Hori baizakea.
Oso sakona zen dari, Oso ona. Behitu, Koldo nun boti egiten duen, Amerikan egiten duen, eta saki eta aten duen beratzi jorritzen. Bai, aurrera guaten da. Zelako, Sakalarizek hori indabe beti, Bai, kuadro bat aurrera guateratzea, eta gainera gorputzak berak duen indarragatik, pilotak hartzen duen indarra, horretxek bere izten ditu sakearekin trebe direnak eta gainontzeko guztiak. Bederatzina. Ez da erraz azmatzen ez da gertu daiteken hemen. Ez, hemen honen jone, horraz. Eki beste da bedarra, baina. Erto. 10 eta bederatzi, hau ez da aurreko sakea bezain. Sake hona izan, baina pilota azkarri biltzen denean beti da arriskutsu eta batetik hori eta bestetik undak asmatu ez duela. Dagoeneko lauz tantu sakez egin ditu Bakiokoak eta partziala ere, lau tantuko partziala. Hortxe atera nahi du, hanketara atera nahi dio undari. Berak hor gure dau, horri betie gure dau, eskuro ostantzien eta tematu bat apurtxo bat atzea txuau, erraz jokuz, bai eskaraz bai eskumiaz. Eta han bebe beti bera pesin deu kontrole gondo. Baina, ez da erraza alata daten be, Hau geixiago urbildu da, lokuarroko arrastora. Amarna. Eta alde ederra badago, bat ikusi ala beste ikusi, esakea egiten, askoz ere pausatuago, askoz ere lasaiago, unda. Eta unda asmatu ezin dira bin, sakea ez da on horietakoa izan. Ba, Luis Zizkarra ibera, eskumara etortu mazako peloti, badaki joten peloti, Bai horixe. Indartu guten da berape. Eta Zizkarrek orain lortu beharko luke sakearekin asmatu eta irulotanturen errenta ez delako ari. Unda orain arte bere ohiko mailan. Bai, ez da ondo geratzen. Baina hau presaka egin duelako da, Hau ez dut ustenik barbadak izua erretxina ematen dutela eskuetan. Ez dut uste hau horregitik izan denik, baizik eta presaka joan delako, postura ondo hartu gabe zeukalako eta ez duelako pilota palaren bihotzarekin jo, ertzaldearekin baizik. Amabi eta Mar. Zizkar. Zake bonita. Erantzun ere lagotxa izan da. Eta uste dut Zizkarren aldekoak ere badirela. Bai, bada, ben, bai. Eta lehen esan duzuna, Koldo, amene berak aprotxun bideo Zizkarrek. Bai, berentzako eta gero hemen kanpoti duzunentzako bai, hemen hiru lautantu ikin badeuz mobidin goda gauzi. Ezen nahi nuen ez duela orain arte markagailuan egin Zizkarrek eta ez duela aldetxoa lortu sakearekin berak asmatu ez duelako. Hori da. Undak ez du bere azken partidutako maila eman oraindik eta sakearekin asmatzen badu Zizkarrek hortxe lor dezakela abantaila txori. Baina horrendik ez asko gertatuko dago. 14 eta Mar. Sakez, lau
Hemen lau bote ziren esan dizuet, baina ez 3 ziren, eta hau laugarrena. 3 dira ere egindako faltak, egindako utxak zakiarekin. Eta estrenekoz 700.000 dirua goitik urdin. Badago hemen aukera alde batera zein bestera dirua erratu nahi duenak edukatzeko. Pizkar Pizkritik atera du, hori estoa goda berarentzat, Unda eta atzera Alberto eraman eta nahiko arriskatu du, bai. Ondo, oso ondo. Baina bai, txapa nahiko gertu bat zuen, azken pilotaka da horrek. Eta palaz buruz buru gertatzen den bezala, tantoa mendean duenak, 10-tik 9 tantoa bukatzen du. Edo tantoa bukatuko du. Ergi hoda du. Amaika eta malau. Eta berriro ere aurrekoarekin konforme ez. Eta beste pilota baten bila dabil. Miguel Ángel Unda. A ver, gustuko topetan dauen. Adi Gabon egun honetan finalari begira azterretan goizetik hasita izan da gaur kantua, baina Bilboko Deportiboko artekarien kantua ere ozen ari da une honetan Irutanturen aldean markagailuan eta falta. Amabost eta amalau eta amaika. Amabost eta amaika. Zaketik bigarren falta da. Amabost eta amaika. Urdurik ezin puntua bilatzen diedala. Javier Rekarazo bi ere. Bai, ikusten txake. Eta hemetik horrean ikustu barrez ikusiko partidu zelan doien, baina zer nion ez da baina pelotazo askorik kantuetan. Nobeta segitzen bade, lehen izan duen bolun, igual gehitu ingo da hori urduritasun doi, Ez egin duen dauden urduriago. Kantxa barruan edo artekarin aurrean dauden toki horretan. Gainean da hori. Ezkerrezundak, Pizkarrek hori ere gainea, tanto. Zorte, barruntza segindakoa. Ez da zalantzarik. Palak pilota jo duenean, entzun ahal izan dugun Zaratak nabarmendu du Mexikotako pilotak da izan dela, baina gainean izan da eta balekoa. Egira, hor eskumotorra bihurritu dio pilotak Zizkarri. Amasi eta maika, ez da alde garrantzitsua, batipat kontutan izanik finala 35 dela. Ederra zake, ederra erantzuna. Eta horrein, hori bai pilotaka da. Hori bai, edarra zen da hori bai. Buruz buru egin behar den dena tanto bukatzeko, bi kolpetan adierazi dugu Luis Zizkarrek. Zake hona atera eta Arerioak ekartze baldin badu galanta eman. Bai, eta oinarteko txapelketan hori inda, Honek, bai, Lujanen kontrata horreta hori indau, zake hona atara eta gero errestu ditzan. Eta atzera bota pilotia.
Eta hemen bentakatxo honetaz egitzen badu nik uste bera dekola, Luisek ez. Ja bostanto zeitantu daru ez. Eta unda ez da pelotari bate partidu ekarteko zakelari jepera. Oso ondo, Fiskar. Ondo unda ere. Ai. Arra ez da llego. Aurrean utzi dio undak eta eltzerik ez Fiskarrek. Begira. Adelante, muy adelante. Luzatu dua gorputza, baina luzatuagatik eltzerik ez. Amabi eta mazazpi. Baina tanto eginda gero abantaila behar lukeena, kasi kalterako du undak. Eta uste dut orain atera duela undak, lehen Fiskarrak atera duen pelota bere. Iruditu zait hori adierazin diola, atzeko epaileak. Lehenko bereko. Gainean, undak eman, Fiskarrak eman, txapa da. Jo ez baldu bezala atera da, baina txapa hotza nabarmena izan da. 18 eta 12. Borra. Bakarren badi zalantza denitu baldin mazaio ere. Eta batek sakea lagundu eta besteak etxai. Zortzi eta Amabi. Nabarmen atera dela dirua Gorri. Urdindu gozen ederki. Askotan esaten du hemen, Diruek ez dela partidu irabazten da. Ez. Zerako, eki hundi da barrez. Fiskarrek irabazi zuen, 1986an Juan Pablo Bigarrenarekin Bilakako txapelketa. Gaur buruz-buruko nahi du. Orduan Urkia eta Langarika izan zituen Arerio. Behin Bilakako izan da. Buruz-burukoaren nahi du. Undak berriz 3 aldiz irabazi du Buruzko pala eta 3 aldiz Bizkaiko kopa. Baina egia esan behar da, undak aurten arte buruz-buru ez da hola. Ez du gauza hundirik egin. Ez da berakutzi maila handirik ez. Da, bera ikusi zelan joten duen, bai eskarrezkumaz. Ez alik, hain bideula, ez da? Bai, aurten erakutsi du. Tetxa, besteak beste nori irabazi dion. Aurten partidu hundiak jokatu ditu. Ezin esaten izan Urkia 30 utzi zuela, Rekalde 33an, Lujan 30an, Fiskar aipatu bezala 34an. Eta gero ez zuen Iriondoren aurka jokatu beharrik izan, baina mina hartuta ibili da Javi Iriondo. Fiskarrek berriz 34an hartu zuen mendean Garrido. Gaubeka 23an utzi zuen. Iriondo 34an. Lujan 33an. Eta lehen aipatu duguna aldu egin zuen Undaren aurka 35 eta 24. Ura ordea zailkapen ligaxeko partida zen, balio duena hau da,
Bai. Baina onaileetako are peine bizien, Bai, hori bai. Baina esan nahi dut, bere buruan eta pilotarien buruan hori egongo dela. Bai, ja onaile gora eta hau da, partidu importantiena oin. Betxu, pare bat irutanto egin duz urdinek, A ber... Bai, urbilaldia du. 15-18. Bizitza bat emoton, ezak etxarra. Eta gora. Zer da neskarra okitia, Hori eskarra pintata betxu. Hori unda berak erki jogo zuen eskerrez. Baina ez du konfiantza hundirik eskerrarekin eta golpea atzetik bueltan jo behar izan dio. Eta gora, joan zaio. 16 eta 18. Zake darra esan da. 17 eta 18. Irutantu lortu dizu dagoeneko sakez undak. Eta zer rotu da bil orain Fiskarren burutik. Normala, ibiliko esaten hori eta atatzen uste haber zelan prestegu itzaten nikoni. Barrua, gustu. Fiskarrek. Hemen eskerrez. Ondo. Puntak. Gainean. Eta hori barruan da. Gadarra. Zolako pelota gatsa egin dezan bizok, Baina, eskuin eukin dau Fiskarrek, Hori peloti hoia asko harine urten bidau. Javi, hor tanto bukatu egin behar da. Da hor amaitu mira hori. Hor zeuletzat edo berarentzat tantoa hor erabakitak editu behar tantoak. Aukera eman dio undari eta undak jakine. Molentzero egunari dagokion bezala. Hartu hitz hori bentajetu. Paria hartu egin behar da. Gogo honez gainera. Eta betxu, hor da, 18 daz. Zaso baten, ez du pentseu, behin horlako, kanbizu etorri. 17 maika izan dira. Hori hobea da. Gora. Hemeretzi eta 18. Behar zuen. Tantua. Fiskarrek. Arerioa badatorrela. Ikusteak poz txikia ematen du, baina Arerioak berdin du arren zeuko aurrera egiten baduzu. Horrek indarra ematen du. Hortzi dituzu pilotari veteranoak. Bai, luze besteak beste. Eta bai gazti, Oier zeharra de hor da. Aldi begira. Euskal Herriko pala txapelketaren pala txapelketako finalari. 19 eta 18. Behin tartutxo bat hartzen dute pilotariek, baina hain ere mundian bi pilotari aritzen direnean ulertzekoa da nekea ere gehienetan presente izaten delako. Fiskar ederra sake Zake luzea, baztertua, indarrez egina. Bost lortu ditu zakez, 3 utxegin. Hor da berriro ere.
Fiskar atera du, horrengo ezkerron maikutuz. Eta gero gelditu egin zaio pilota. Piloti total geldatuzeko. Pilota erabat gelditu da eta garbi dago Javier Carazo Fiskarrek sakia egiten duenean. Baldin da eskerron maikutze baldin badu behintzat. Pauzu azkar egin behar duela aurrera. Hemen etzieta hogei. Nork lortuko ote du, txapela presiatua. Ez da emozio faltari Bilboko Deportiboan. Undaren sakea. Undak sakearekin asmatzen badu. Bentak asko nudu aukera hundiak izango ditu baina. Edarra hori sakie. Onduko alda. Ez. Partiduko zeigarren berdinketa, hogeina. Begira, indarra hundirik gabe, baina ondo gurutzutakoa, eskerron maikutu, gorputzera sartu zaio Fiskarri, eta bote egin eta gero, heldu da Frontiza, Kontxo, hundak ere lau egin dituzak ez, beste dela sakatzailea baina. Esarriken horatxuetara, suabetxuetara, eta tanto egiburigu elelik ez, A ber, hori desakedarra da hori. Hori ere bosgarrena, bos baditu, hundak. Baina, oin bikusi du, Fiskar, ja, atzenen gordura arte, pelotik itxaroten da. Bota eskarren sartzeko. Hor, denpora asko motuzo, pelotik bile juteko. Bai, binakako partidutan ohituta gaudeta, hori utziko lioke gustora atzelariari, baina hemen ez dago atzelaririk. Hunda, eskerrez, txapapena. Hogeita bat na. Partidu zazpigarren berdinketa. Eta nire iritzian behintzat partiduak emozio gehiago du kalitatea baino. Eta hemendik aurrera maila ematen duenak garaipena gartu izango du, baina oraintxe da garaia. Hogeita bat na, partidu 35 finala da, orain dago asmatu beharra. Zakin nartxua. Hundak eraman, Fiskarrek astindu, hundak Frontizen jarri. Miguel Agalunda. Pilota betik da dabilte biek ere. Eta azkenean Fiskarren utza. Hankak aiden zituen hori egia da, baina hain geistua ere zenbat pilota hori. Horre pelota normalin ero bideaz, Nik uste du, baietz. Hankak aidien da zinda horretara. Hor, nola da. Hanka behia. Hankak. Hor. Bai, aidien dekoz bizek, jo baina hori neu. Horre, zarretien pelota ezek hartutu biten duz bai. Goitura. Hartutu biten duz, ez da. Hundak eraman. Txarra barrez, Fiskarrek eman. Hundak hanketa jarri dio, ondo arain. Bi aurrenari Bizkaitarrak. Hortik eman beharra dago Fiskar. Gainean. Eta gol. Arra zoltozo, Tanto gol izango. Bai. Hau bai. Dozena bat, pilotak da eder izan ditu Kintze honek. Eta gehien godatu duenean pilota goiko goltsoira joan zaio. Hunda lehenari. Begira. Betik gora. Festetako zuzuria bailitzen. Ezin kabitu. Eta hortxe duzu, zarretan aipatu dizuegun erretxine.
Oite bina. Zer egin detario duko da pentsatzen, segururik ere. Unda, eta undak dagoeneko 14 tanto egin ditu, 10 galdu, 12 egin eta 8 galdu Fiskarrek, baina Palas beti dira datu hobek eztabaidagarriak. Naiz eta gertatzen ari denaren berri ematen diguten Palas utxe egindakoak eta behartuta galdutakoak bereiztea ez baita hain lan erraza. Oite bine beraz. A ver, ordua. Fiskargoso, no hace resto. Undak. Merezi zuen tantoa Fiskarren sakeak, baina baita Undaren errestoak ere. Ez da erresa izen, Zaila, zaila. Behartuta baina ezkerroso politia baitu honek. Eta gero aide hartzeko betarik ez. Eta kolpea txapapera. Luis Fiskarrek. Oite iru eta oite bi. Unda. Fiskarrek maikuru eta gero. Fiskarrek berari eman dira ere pilota kontuz. Olixez ez dugu behar, Harin funda, Eta gertu. Harin eta gertu. Luzezu errepikapena. Ikera ematen du baina. Kasus. Nundik pasu jakon. Gainera aurpegi pare-parean, Bai. Jo ez duenean deno konforme. Ez ahaztu duela pare bat azte Lujanek Bizkar ezur inguruan Iriondori eman zion kolpea. Izututa galditu duen pilotalekuan. Zorionez ez da gauza hundirik izan. Javier Carazo. Ez. Handik azte betera barrido emotzien. Beste pelotaz bat honen berari, baina hain gogorra da hori. Gogorra. Eta Iriondo, baina gogorrena biguntzeko modukoa izan zen Lujanek emandakoa. Baina zorit, honez ondorio txarrik ekarri estiona. Hogeita lau eta hogeita iru. Hor sorte puntua izan du Undak. Pilotak botea barroan egin du. Ederra. Kampora. Ederra pilotak. Kampora joan dena, baina ederra pilotak da. Hori bai. Lehen izan duen sortea, orain Ez taldera juntzako. ez taldera joantzako bai. Gorputza bizkat behartuta zeukan. Hankak erdi makurturik. Baina pilotak da horrek merezi zuen tantua. Gustora jotakoa izan da. Eta horra. Orain arte markagailuak erakutsi duena. Grafiko honetan islaturik. 9 eta 7 Unda aurretik. Gero 17 eta 11 Fiskar nagusi. 18ko berdinketa eta orain trentza bat bailitz. Handikona berdinketak nagusi. 24 eta 25 eta 24. Eta 6 tantuzak ez. Fiskarrek. Azken txampara heltzen ari gara Javi Arkedazo. Bai, eta detaile txikiek erabakiko dute gaurko irabazlea. Nik uste bai ez. Momentuz ikusten jakie, bizei hortxe, pare jatute da biz. Nik esango nuke, Fiskarreke segitzen badu sakiaz honetara, nin gehitxu hilikela ez da. Baina asartu egin bida saki bat. Ea horreikoan esbatzen duen. Edarra hori be. Horreman beharrekoa du.
Eta bat gozatu Zizkarrek. Da ondo pindu, ondo derape, Eta pilotakada horretan, Zizkarren pilotakada horretan garbi ikusten da. Karagarria ematera joan beharrean, indarra pilota berak dakarrelako, goian jartzea nahikoa izaten da, buruz egin pasatzeko, baina hori ere ez da erraza. Hori, pentsau ez da egin hori, Pilotakada hori gozatzea nahikoa da, 6 kuadro parean zen arerioa gainetik pasatzeko. Bai, eta gero, unda izan da juntxako, nontxedok eta mendia dominetako, eta utz. Egia da, azkartzen torrela. Bueno, bitantu panteu da ja horretik. 26 eta 24. Emozioa nagusi, Bilboko Deportibo. Tera du oso ondo gainera Bizkarrek, oraingoan bai, Bizkar egin du ibilaldi aurre aldera, undaretza txarra, Bizkarrek hemen tanto bukatu beharra. Hor tanto bukatu beharra. Atzera indartxu. Eta oraingoan bai. Defentsa lana oso ondo egin du Undak. Zakera istoari erantzuna emanez. Baina gero begira. Nun hartu duen pilota Bakiokoak eta nun jarri duen. Eta zakea egin duen, zakea ekarri duen lekutik 5 kuadrotik 12 kuadrora. Han bukatu da tantua. Metro asko dago. Bili beharra dago. Da partidu eta zazpire, Ja, irutantu txu. Bai. A ber, oin. Irutantu eta zakea. Oso. Edarra da hori. Lehen egin nuen zeko beste tantu bat Bizkarrek. Zake honona eta gero zake hona zan edut. Zake indartsua eta pilota behar den lekuan jarrita. Eta gero pilotakada bakar bat erabakigarria. Hogeita 8-24. Estoka, egon ezik, Miguel Agelunda. Eta sake arma duela Bizkar bigarrena. Zortziko dagotik, Undak eraman. Eta ez hasi que buena dela, Gure herrian esaten den bezala, hori gainean izan balditz 4 eginda utziko zuen. Zizko eginda, baina ez da pilota. Intenzio eukindo beruteko, Bai, horta joan da. Intenzio eukindo beruteko, osea que... Baina lehen, zeugo ipatu duzuna, hor badakigu alde batetik pala eskuz aldatzea batipat erretxin eta emandakoan ez dela erraz egiten den lana. Baina beste batetik eskerrez ondo moldatzen den pilotariak beti hartzen du aukera hori. Eskerrek esker motxelagoa du aurlarik eginek baina beste kaldeari begira eta eskuinea ikaragarri horietako du. Hogeita 5 eta 28. Hor ikustu duzu Zehatzak nola heltzen dion palari erretxinaren ondorioz. Undasakeren jabe. Euni, giru. Agina, Bizkarren alde. Arroan izan aldazakea. Justu xamar, baina barruan.
Hogeita zei eta hogeita zortzi. Ikusi ezagun botea. Arrasto ez zuen Urruti. Eta zakez, aurrelari bakoitzak 6 tantu lortu ditu. Ere, ara. Horrengoan bai sortean. Txosta egin du. Txokuen hartu du antxe, eta betu. Horrendak sortearen laguntza izan du. Pelota erreza datorren da. Zeran tantu beste kaldea juten da. Bai, hor denborarik ez eman. Berak ez zuela guzte. Pilotan beste zabalduko zenik. Ez berak eta ez beste inok. Zagine. Bueno, Javi, ze tankera partiduari? 27 eta 28. 27 eta 28, jahonen nik uste dut maili erakutzen duzko eta malaune hortxe. Hortxe da biez. Ez dakipa, hemengo askoren bilotzen zat. Ona izango da, hori, Ez, batetik bilotza bataren edo bestaren alde duten herriko lagunentzat eta etxekoentzat, hori ez dakit ona den, eta bestetik iruditzen zait, Diru desente jokatzen ari dela Bilboko Deportibon eta Diru jogatu duenaren entzat ere emozio gehiago esatetan hori iruditzen zain. Eta orain, zakez falta. Hori bai dela okerra. Partidua berdintzeko aukera izan. Eta bagoitzak falta egin ditu zakez. Beraz, zakeari dagokionez gauzak era bat orekatuta daude. Eta Diru ere paren entzuten ari gara. Diru gehatua erabila ben, batea eta bestera. Bai. Gau, badira hemen 8 artekari eta lana gogotik egiten ari dira. Dena den guretzat garrantzitsuena partidua bera eta garaipena nork lortuko duen da. Gainen eta tanto. Da barru jungo zan, nik uste igual pasa ezin da, baina igual barru sartuko zan hori peloti hori, Hor sortea izan du gundak, ez dago esan beharrik ere. Baina sortea izateko lagundu dio bere trebesiak ere. Ezkerra zondo aritzeak lagundu dio. Begira ze eskumutur duen, begira ze eskumutur. Hogeita 8 eta 29 eta finala irabazteko pilotaren bila dabil. Ez da lagun ona peloti apurtu esik, oin sasonetan peloti etopetan hasti, Horrek esan gure dugu konfiantza bara izabizela zeue zaki. Bai, pilota berriarekin edo zer gerta daitekela. Bai. Dena hau lehen Fiskarrek ateratakoa da, Omen da. Hori gainen eta tanto. Ez. Mundu eta eraman. Esto eraman. Barrura, be. Ese tanto ikusten ari garen. Eta gora. Zer egin duen Tunda. Zer egin duen Miguel Tunda. Lehen da bizi. Pilota gaiztoa eraman du. Meritu handikoa ere Fiskarrek eramandakoa, baina begira gero. Arerioa haikitzen ari zela. Hor lurreraino joan da Fiskar. Hankak artean bere lekuan jarri ezinik ari zela. Pilota gara handia jodu Armintzakoak, baina pilota nabarmen oso gora joan zaio eta uste dut Fiskarrek karagarrizko pozatu duela. Bai, da lagundu ditu baina ditien. Eta hori markagailua hain estu izanik oker handia izan daiteke. Dena den ikusi Fiskarrek ze pilota ekarri duen. Hor lurrean txilipurdika. 30 eta 28. Fiskar Zakonizea
gainean baldin bada tanto izan daiteke. Garrido, berdin izin da. Aurrekoaren errepikapen ematen zuen. Bai. Sake onda eta arriesgatu sartu eskerraz da bituz lau edarto. Eurrin gehatu da nore pelotiak. Eta hor, berriz esango dut, bere iritzian behintzat ikusi dugu gure batean Fiskar erabat keldirik nola zegoen. Bai, eske. Eta hor, aurrera egin behar du korrika. Geixiago gozatzen baldin badu arerioak aide hartzeko, eta bestela, botera heltzeko. Zuk akizu, Koldo, horretzu pasuko saspitik Barrido goitia. Hori oso zaila da. Baina, intuizioz edo, zena kala eginduta edo, gelditu eginda. Pilotak da polita. Fiskarrek. 31 eta 29 eta garbi dago horrelako partiduak arazorik gabe aurrera ateratzeko, horrelako partidutan garaile izateko, undari sake pixka falta zaio. Konfiantza gehiago behar du sakean. Maika eta 29 marmar batean. Bai, ligan hau 35 dago eta lau hor gehatu zen. Partidu total desberdin da bain. Bai, baina orduan bata klasifikatu zen. Fiskar klasifikatu da zegoen, zelkatuta, ez da garaipena behar zuen. Non baiten jodu pilotak unda, Bernaz urren uste dut. Zakez, zazpi. Fiskarrek horre arrastu etzen baurruti, baina bandeko izan da. 32 eta 29 batari irutantu falta, besteari 6. Eta gainera sakea Fiskarrek. Hor da berriro ere. Estoa da, eraman ordea. Unda. Hori hona da. Jarri behar da pilota. Eta 32. Eta baztertutako horiek ez zaizkio bat ere gustatzen Fiskar bigarrenari. Hemen emida oin. Hone balio du. Falta egin barik. Falta. Hori ikaragarria da. Ezin zaio arerioari horrelako abantailarik eman. Hori ez dago egiterik txapela buruan izateko. Badakigu ez dela erraza inola ere, baina garaipena lortzeko Zarekiarekin erabatez asmatzea bale, baina horrelako opariak egitea lau falta egin ditu. Badoa berrez ere Fiskar. Atera du, oso sake politia, ondo erantzun dio Undak. Gertu Fiskar, pilotaka ederra, osatutakoa. Biak bikain honein arte, tanto honetan. Undak. Hori bai ederra. Arruan, eta hori bai. Hori bai benetan jogatutako tantoa. Benetan jogatutakoak danak honein arte. Baina ondo aritu dira batanto horretan. Eta orain sakea berriz ere Undak. Claro, pelota barrizetara dau eta pelota horta pasaiz partidu guztien, oin barrize, oin useue, azenien ja urduritasunez hartzen jatzu barruren joan, eta oin egin do barrido beren pelotietara. Pelota useuaz ez da abizua purtsu bat, ez oin sasonetan ezin da eta zile pelota barrizaz. Iruditzen zait, Undak oparituko liokela sakea gustora Fiskarri.
Ez da sakatzaile hona izan Fiskar. Berak zbeitu dira bat asmatzen. Hore Jedezki atera du eta hankera. Horixe da hanketara ateratzen. Bat, iru ya pelota sartu da ez izin aztien. Unda horrebiliko da, honetara eta bida, bai. Hogeita 12 eta 33. Eta hortxe da partidua. Hori bedarra. Sake politia, gainean bada tanto izan denko da. Bigarren botaren amandu, bai. Ele horrelako pare bat egin dizkio. Unda berak Fiskarri. Hor indarrik gabe gelditzen baita pilota. Gainera Zabalaldera joan da. Bai. Ez dago zalantzarik. Epaileak ez dute zalantzarik izan eta nik uste dut pilotari beraiek ez dutela zalantzarik izan. 34 eta 32. Eskura du txapela Fiskarrek. Nik uste dut Fiskarrek jogatuko duela partidu batera. Tantu batera, arriskatuko dugu, ero Ormabisek, ero arriskatuko dugu lehenko sakiaz. Lehenko sakea, tantoa bukatzera aterako du. Lehenko sakiaz, arriskatu enbido berak. Beren armaiko horrena hori da. Eta ber. Ikusiko dugu ze gertatzen den. Ordoa, Fiskar. Atera du, sake politia da. Bukatu da. Euskal Herriko txapeldun Luis Fiskar. 35 eta 32. Azkenean ezakez lortu du. Ezusteko handia da. Txapelketa hau Fiskarrek irabaztea. Baina meritu osoz izan da irabazle. Eta gogoratu zein pilotari hartu dituen mendean. Garrido batetik, Gaubeka, Iriondo, Lujan ere bai. Eta azken partidu honetan 32an utzi du Miguel Angel Unda. Eta sakea ez da gaur erabakigarria izan. Gaur beste kontu asko izan dira hemen. Nik uste dut partiduen utze desentetxu egin da bez, danak. Gero neuetako iguel sakiaz txartuen ibili da, bera izen da, Unda izen da. Da pelotari bat, suabe txugetara eta eukera gitxu, arriskatu gutxu dituen zute, eta eralik hobetu, ez da, baina nik uste bera fallo dela gehiago. Ikus ditzagun partiduak eman dizkigun datuak, 8 sake lortu dituzte, 4 falta egin ditu Undak, bai garaitxarrean egindakoa azken ura. 3 Fiskarrek, 4 tantu dejadaren bidez Undak, 2 Fiskarrek, tantu bat txapagainean Armintzakoak. Atzean ordea, 4 egin ditu Undak eta 6 Fiskar bigarrenak. Egindakoak 24 Undak, galdutakoak 16, galdutako asko xamar. Hor ondaldia. Egindakoak 19 Fiskarrek eta galdutakoak 8. Horixe datuetan partiduak eman duena. Orokorrean txapelketan azken fasean Gaubeka, Rekalde eta bar falta zirelarik nik uste Iriondoko oso papelona egin duela eta Lujani zertxo bait gehiago espero genuen Lujani buruz. Bai Lujaniten nik esango neuke Gaubeka gu bai, ez da, Gaubekara honek txapelketi honek atran bera garrapo dugu joku bajuen eta nik uste dut oinja hasi da barri hobetu goaten, baina horre ondiez bi pelotari bai Rekalde eta bai Lujan dano pentseko ginen iguel txapelketa hobetu txubetako du, baina hor ikusi da Fiskar berak ez du pentseu behin hau txapelkete horre onda sartute eta beti pentseu biozu irabaztie, baina eurri indeko san pelota ikusite, esaben pentsetan berak onin esatuzten, bera ez dakiz eta onin nundoen holo pelota irabazite eta betxu, txapela berak atzen nien erundo. Zorionak, bihotzez eta barrutik Fiskarri.
beti aritzen ginen, Binaka oso pilotari politia dela, eta Binakako horretaz gain buruz burukoa falta zitzaiola. Eta postekoa da pilotari berriak azaltzea. Eta segundu bat hartzen dugun elkarrizketa bat egiteko. Bueno, Luis, zorionak. Eskerrik asko. Partido duro. Sí, yo creo que así como el partido de la liguilla él sacó bien y me dio más dificultades, hoy yo creo que acusó más lo que es el partido, el sí de la final, y no ha disfrutado tanto en el peloteo y en el saque. Yo también he acertado en el saque y disfrutado, he estado tranquilo y bueno, he sacado el partido adelante. En una final, bueno, casi siempre gana el que mantiene mejor los nervios, ¿no? Sí, así es. Yo creo que al final, pues yo he mantenido mejor los nervios porque él ha hecho un par de faltas en el final del partido y yo creo que por ahí ha ido el partido, ¿no? Bueno, Luis, nori eskaintzen diozu txapela, norentzat da txapela hau? Pues principalmente a la familia, a la novia y en especial a los que han creído en mí para este campeonato y en especial a mi hermano también. Ergi, eskerrik asko, segi ondo. Bai, zui. Duzu bezala bagen nuen borroka txiki bat Luis Tizkarrekin euskera zela eta gaztelania zela. Euskera zertxo baita egiten du, baina ez duela konfiantzarik esaten du. Eta nik esaten nion, irabazten baduzu euskeraz galdetuko dizutu eta berak mesedez gaztelaniaz galdetu eta horri ibili gara borrokan eta berak hartu du erabakia eta, bueno, errespetatu beharko dugu. Bueno, berak adierazi du, undak ez duela gaur partidu borobila egin eta agian horregaitik berarentzat izan dela garaipena, baina nik uste du meritorik handiena berak duela. Bai, eta nire esan nuke, berak izan dugu modun, ezta? Horre, beste partiduen undak oso ondo eta araben, eta nahi jaben ondo. Eta honi ikusten jago apurtxo bat urduri hortik, ezta? Baina gaur ikusi da, undak apurtxoa faile egin dugu nien Saki, eta bera apurtxoa dobetu ibili, Sakiaz, partidu eurra eta oso, Saki bastante ondo izoz, berak ondo aprobetxo dugu, eta bakarri ikusi zelako amasei utzen dugu undak, hor juntxako apurtxoa partidu, eta gero esango nuke azenengo partera egin duzela hor pare bat iru falta esake, horrek apurtuzie undari. Hortxe duzu beraz, 7 urte jarraian Oskar Intzausti txapeldun, baina badugu urrengo txapelduna. Luis Tizkar, Bejon Daiola, zorionik beroenak arditzala guztion partetik eta zorionak eta Gabon desirarik ederrenak zuentzat ere gaur bezalako arratsalde eta gau berezi batean ondo pasa dezazuela, asko goza dezazuela eta urrengo batean ere elkarri guzteko aukera izan dezagula.